txosnagunean hartu alako hainbat edabideetako adierazpenetan, edabide askotan, Eustia, el Vasco, Gure Noticias de Álava, Gure Noticias de Gipuzkoa, Onda Vasca, eta batean, txosnagunea, honen guztiaren argigunen aurkitu da. Printzipioz esango ditu bat hitzak, dagoeneko hainbat edabideetara gelditako komunikatuan jasota dagoz, gehien bat, baina mozio honi erantzunez, hainbat nabardurak egin ditugu. Arrasateko txosna batzordeak, behin jaiak amaituta, balorazio hasierak egin nahi izan dau, eta ohar lakoral alderatu dau. Hainbat puntu. Txosna batzordearen egitaragoan agertzen zen, ekainaren 28ko manifestazioa etzak antolatu Ibon Arrupes negozioaren aurka. Eta etzan ezberatako pankartarik ez oiurik egin manifestazioan. Manifestazioarako baimena ekainaren batean eskatu zen, ez 22an, ez 24an. Agiria, badeko galdian. Eta urtero bezala, arrasateko preso politikoen askatasuna exikitzeko egin zen. Etzan bere dimisioa eskatu, eta etzan bere izena aipatu nukerako ekitaldia gabe. Hor, dago ezurra, nunbait egoketetan. 2. Txosnagunean, ez da eskera bertzaderen edo mundu horren egitura batez, adierazpen baten, mirako egun bezala, maspresuzko tonuaz. Euskal Herriko euskeraz, ikasle bertzaleak, txak, gazteak dienak, azapena eta giretxen bidariak egon dira duten txosnagunean, eta beraiek antolatu daude gure jai egitaragoa. Eta beste urte batzuetan, esate baterako Eskubaloi taldea, Mondra taldea, Kitzikan, Amazgaz, beste bat, eta hainbat talde gehiago egon die antolatzen modu voluntarioan, egitarago bat eta txosnagunea bat. Gainera gure txosna batzordeko ateak irekita dauz, jai herriko eta parte hartzaileen aldeko eragile berrientzat. Beraz, mundu hori bezalako komentario espektiboak niko tokizkantzua duzela duzela. Tartean, gainera, gure kontzertu eta ekintza guztietara eraskotak horrikarak etortzen dira, lehen datugun bezala. Tartean, udako bertuko bidea, eta posten dara. Baina, harri-gari egiten jakuna da, udako matonismo politiko bilo batean, udako bertuko kideak, horretzaikoan bertan, gatazka guztiarekin, bertan egon izan, gero ematen dau, egon dela persekuzio bat, egon direla iranek, egon direla eskain dutako jasatenak. Hori ez da egia. 3. Txosnetako lantaldean dialdugun taldeo, adierazpen askatasuna abesten du. Ez bakarrik txosnagunean, baizik eta herri osoan, jaiak herri osoaren dira, eta txosnagunean antolatzen duten eragile, ez dut antolatzen bakarrik txosnagunean, baizik eta egitarago zabalago bat be, ez da murrizten gune horretara. Eta herri guztian zehar, nola da ez da egongo adierazpen askatasuna. Ez dugu onartzen gainera, ez jaietan, ez jaietik kanpo, kartelak eta pankartak ben eta berriz kentzea. Garbitasunaren edo nolabaiteko espedizia errespeturen izenean. Espazio publikoa emona da gai, baina hori ez da adierazpen askatasuna mugatzeko aitzakia da. Hain zuzen be, emona baldin bada, denok erabiltzeko eskubidea apiriako dugu. Txosna batzordeko kideo, zentzu horretan, pankarta hori kendu zanean, plazako pankarta kendu zanean, berri egin genuen. Azken baten, pankarta horrek dira egiten zauen txosna batzordeko eragileok antolatu genuen jai egitaragoaren barruan zegoen manifestazio batean. Hortaz, neurri batean, gure egitaragoa kaltetzen zauen ekintza bat izan zen, pankarta hori egintzea, beraz beste bat ipini genuen. Eta gainera gure ustez, beste herritar batek egin izan dagoen bezala, jaiak, zenbat eta politikoagoak ordunera berazgarriagoak dira. Hau da, azken batean, zenbat eta parte hartzen diagoako, zenbat eta ideiak gehiago plazaratu, aprobaitzatu, jendea biltzen dela, eta hor aldarrikapenak zabaldu daitezkela, orduan eta horreko. 4. Honekin lotuta. Guzti zilegia da, jaietan mezu politikoak zabaltzea, eta espazio publikoa pretara erabiltzea. Zuzen ere, hori da politika egin alizateko egiten batintza. Publikoki eztabaidak, kritikak, aldarrikapenak egin alizatea. Baina, ez dakigu nola nahaz daitezkeen gune publikoak politikarako erabiltzea
eta bakea eta elkarbizitza arriskuan jartzea. Komunikabideen batean, arloden politiko batek, kasunten alkateak esan zuen bezala. Bentzat, komatxo hartan zegoan, adierazten hori. Ez dakit horrela izan zen, edo akasak izan da. Hau da, nola? Gune publikoak, espazio publikoak, politikarako erabiltzea, aldarrikapen erratzen zabaltzea, bakerako arrisku bat da. Hori ez da bai hori, dago, garituta, ilustrazioetik bertatik. Eta mazortzi garren mendetik, ulertzen da, herritarrek eskubidea daukate da, arduradun politikoen adierazpenak kritikatzeko, edo ekintza kritikatzeko, publikoki, espazio publikoetan, horretarako zigorrik jaso gabe. Liberalismo politikoaren oinarrik aldagoen zerbait da. Eta gau gobernu osatzen duten alderdian, ungatik aldagintzat, liberalismo politikoan tokatzen dira, neurri handi batean. Badakigu, pankartelako beste gune batzuk badaudela, ez daudela garriko plazan. Kontu bada bixe, ez daudela garriko plazan, ez daudela argolaketan, ez daudela, hain zuzen ere, jai giroa eta jende gune handienak mugitzen diren tokietan. Hori, noski ez du guzti kasualitatearen. Eta azken batean, adierazpenak, pankartak, kartelak, harik eta gehien baztertzeko guneetan daude ipinita. Hortaz, zentu horretan ez du onartzen hor geratzea. Horrek eraginkortasun guztiak eduko lieke txosna batzordean, txosna batzordetik kanpo dauden eragileen aldarrikapenei edo propagandari edo adierazpen publikoi. Guztiz gune murriztaileak dira. Hortaz, labur esan da, txosna batzorde osatzen dugun eragileo, batetik ez dugu Ibon Agurpenen aurkako manifestaziotik antolatu. Presoen askatasuna eskatzen zuela baizik, aspalditik zegoena iragarrita. Bestalde, uste dugu herritarrek badaukaten eskubidea eremu publikoak jaietan neskaitatik kanpo aldarrikapenetarako erabiltzeko, baita arduradun politikoen ekintzak kritikatzeko ere. Azken batean, bakeak elkarbizitzak atetzen dituena ez da pankarta jakin bat jartzea, ez dituanak inoren aurka. Baizik eta, herritarren adierazten da, kasu honetan pankarta da, indarkeriaz kentzea.